Jesus, orain ere mugikorrari begira itxu-itxuan, ezin dut ulertu nola pasa dezakezun, hainbeste denbora tramankulu horrek. Motza, mozzarella. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Txamponaren bi aurpegiak. Ongietorri nerabeen garrasira eta gaurkoan ze gai jorratu nahiko dugu txamponaren bi aldeak. Eta ze izango da hori, Telmo, txamponaren bi aldeak? Hori ikusiko dugu jarraian, eta baita ere zer den begirada holistikoa. Beraz, adi egon. Egoerak. Jon Muniategi, 5 eskas. Gehiago saiatu beharko duzu bestela. Jope, hori bai alferra. Bos suspentxo, ke pasada. Eske nik uste dut motz xamarra dela. Nahi duen erako. Bai, motza, mozzarella. Ez du ikasi nahi eta punto. Ja, Zarritan ikusten dian egoera hoitako bat, ez, Maitane? Bai, eta hau entzutean, nebintzat belarrean min pixkat ematen dit, CCRS txamponaren alde batean gelditzea, ez bakarrik ikaslearen jarreran gelditzea. Goazen bestea ikustea, ulertzeko zer dien txamponaren bi aldeak. Jesus, orain ere mugikorrari begira itxu-itxuan, ezin dut ulertu nola pasa dezakezun, hainbeste denbora tramankulu horrek. Jope, ama, eske beti rollo berdinarekin, utzi pakean. Ez baitut ulertzen. Jope, ama, eskendu, eske nire mugikorra da. Ez alduzu zure bizitzarekin ganorazko zerbait egin nahi. Liburu bat irakurri, paseatu, kirola egin, beti mugikorrari engantxatuta. Ikusi berri dugu, nola atentzioa jartzen dugun gure txikiaren ganez, mugikorran murgilduta dauen une oro, baino galdera guri egin ezkeo, gu nola ibiltzen gara. Bai, eta gaina galdera horren atzean nik ere esango nuke, ze errexadan bere jokabidean bakarrik gelditzea eta jokabide horren atzean dagoen guzti hori ez ikustea, eta hori da txamponaren beste aldea. Bai, aitzakiak azkenean irten biderik errazen hartudik. Porruak. Eta porruak ez direnak ere bai. Baina nola egin diozaioke hori bere gorputzari? Eta are gehiago familiakoei eta ingurukoei. Itxura negargarria dik. Drogako hartzen dik. Pertsona erabat zuntxitzea. Ikustea besterik etzaok. Nik fabrikan jarriko niken, lanean, goizeko 6etako turnoan, orduan ahaztuko zitzaizkionan drogak eta gainontzako txorakeria horiek. Egoera horretan dagoela argi dago, baina agian ez dagoena horren argi, da nola amaitu duen horretan. Bai, eta berriro ere, gelditzen gara beti pertsonaren jokabide edo begirada, kanpoko begirada horren atzean. Eta galdetu barko ganduken nahi izatea, ahal izatea dan, eta zenbat gauza gertatzen zaizkion pertsona bati barrukaletik kanpotik eraginetakoak ez diotena benetan nahi edo hobetzen. Oazen ikustera. Ikusi aldu peio. Egunagoan da eguna etorri, orduan da gizenago zagok. Bai, ez diat ulertzen nola egon daiteken horrela, hain utzita. Baina ez dik bere burua maiteala. Pikin bat zaindu beharko litzateke, honezkero 100 kilo izango duk. Bai, tristea duk gero, hain gazte eta horrelako piure izatea. Benetan uste duzu, borondatez amaitu duela egora horretan? Eta biderik errexena dela berarentzako, zuk uste dezu hori dela beretzako bizitza erraztea? Taki banik, Telmo? Badu zer hausnartu, ez duzu uste? Zuk zer uste duzu? Bueno, Maitan, eta zer dute aman komunean egoera guzti hauek? Beti ere, bi txamponaren bi aldea hitz egiten nahi gala, beti batean bakarrik gelditzen gala, norbanakoan. Eta zuk uste dezu, Telmo, hau zeiagizkoa dela, norbanakoan ustea? Egia da, norbanakoak beti izango dula, ez? Erantzukizuna, eta ez du nahi hemen positibismo happy flower baten erori, baino egia da larritzen nauen zerbait dela, horren garrantzia gutxi ematea sistemak eta kontestuak duen garrantzia horri, ez? Bai, zu koin sistema hitz egiten dezula, gu arkitektura sozial baten barnean bizi gera, ez? Sistemez jositako sistema bat. Eta nik uste askotan kontzientzia falta handia daukagula nola norbanakoari zenbaterainoko eragina egiten dion bai identitatearen ez eta nortasunaren eraikiran eta baita
erabakiak hartzerakoan, gure inkostiente guzti hori oso, sistema guzti honen eragina handia daukat, hau askotan ahaztu egiten dugu. Erabat, eta zerbait larritzen nauena dela, diot, batez ere, zuk esan duzun horrexegatik, ez? Azkenean, pertsona hori, norbanako hori da, neurri handi baten parte den sistema horren ondorioz, ez? Eta askotan, pertsona baten aldaketa bat, etorri daiteke sistema horietan aldaketa baten bitartez. Orduan, erabateko garrantzia du eta hori aztertuko dugu jarraian. Bai, hori da esan nahi genduna ez, txamponaren bi aldeak, norbanakoak badula bere ardura, baino sistema guztiak ere, eta beti biak begiratu behar ditugula. Bai, baitan, ondo komentatu duzun bezala, ez? Gaina, ez, galdera horietako baten agertzen zen, ez? Nolako jokabida dugun drogazale baten aurrean, eta nik uste horre badugula zer hausnartu, ez? Askotan galdera egiten dugunean, adibidez, zerk sortzen du heroinareko adikzioa? Askotan jasotzen dugun erantzun hori, da, galdera bertan dagoela erantzuna, ez? Heroina bera, ez? Azkenean adikzioa dela, nolabait kimiko horrek sortutako behar fisiko baten ondorioa, ez? Baina ez ote da hankamotz gelditzen erantzun hori. Bai, nik uste hemen berriro ere txamponaren beste aldea, azten ari garela, ez? Eta erretxena izaten dela sustantziara jotze, baino eske adikzio bat aratago, ez? Sustantziatik aratago doan zerbait da ze bestela, Telmo? Gu edozein operazio egitea goazenean, ospitalera, normalean beti jartzen digute kimikoren bat, eta badaude fentaniloia bezala, gaur egun egia da, ez? Adikzio asko sortzen nahi dela kalean, baino gu ospitalean bertan hartzera, ez behartzen gaituzten momentuan ezkea. Adikzio hortarako arriskuan, zergatik da hori, Telmo? Eta berrogei aldiz adiktiboa da, fentaniloa heroinarekiko. Bai. Azkenean, ikusi behar deulako, ze egoeratan ematen den kontsumo hori, ez? Bai, eta hortan datza azkenen gakoaz, eta motuak eta zergatiak eta zertarakoiek daudenean, ze azkenean guk ospitalean gaudenean min bat ekiditeko ematen digute. Eta ez plazera sortzeko. Claro, eske hemen dago, ze gertatzen zaigu kurik izaki bezala, ze gertatzen zaie gure nerabei, gaur egun, plazer hori ez, barrukoa bilatu beharrean, kanpoko zerbaiten bila egon beharra. Eta heroinarekin hori pasatzen da, mugikorrarekin ere hori pasatzen da, orduan, galdera hori izan barko zan. Zer gertatzen da, edo zerrek eragiten digu guri hainbeste aldiz, naturalki ezin dugun plazer hori kanpoan bilatzea. Galdera potoloa, Maitane. Galdera honei, eta lehen entzun ditugun erantzunak ulertzeko, bajun bergadeu pixkat atzera, ez? Eta zehazki aurreko mendera. Eta guk entzun berri diteun jokaera horiek ulertzeko, zehazki drogen auzi honei argi pixkat jartzeko, joan berdeu xagu baten inguruan egin ziren esperimentu batzuk ikustera. Interesgarria, Telmo. Deigarria, pixka da. Zer pasatitzaien, xagu hoiei? Xagu hauek sartu zian kaiola baten. Eta kaiola horretan, ez zuten ezerre, soilik bi ur mota. Ur normala, eta bestea heroinatua. Eta xagu horiek gaindoziarekin hiltzen ziren, 10 behatzi, ur heroinatu hori kontsumitzen zutelako. Eta nolabait, hortik gizarteak ulertu zuena izan zen, adikzio bat, ez? Sustantziaren agatik zen, ez? Ondorio hori zuela, ez? Baina, hortik urte batzutara, Kanadan, aurkitzen den unibertsitate baten, Kolumbian, doktore oso ezagun batek, nik uste, bestelako ikuspuntu bat garatu zuela. Hone txamponaren bialdeak ikusi zituen, ez? Hori da, Alexander doktore ataz, ari nahi zehazki. Eta ark, ondorengoa pentsatu zuen, bazi joan ez, lanerantz, eta bere auzoan ikusten zituen etxegabe asko, ez? Eta drogazale asko. Eta konturatu zen guztiek aman komunean zutela, ez zeudela inundik inora konektatuta beraien arkitektura sozialarekin, testu inguruarekin. Etzekatela beste zer egiteko, ez arrazoirik bizitzeko. Eta hortan, zegoela pentsatzen, esantzun, kontxo, ez altzegoen xagura egoera berdinean. Eta orduntxe, unibertsitate hortara joan, bere taldea bildu, eta hasi zen jartzen martxan, gaur egungo ikuspuntuaren oinarria. Eta zer egin zuen? Barrat Park izeneko paradisu bat
sortu zuen xaguarentzat. Hau da, xaguak, bai, bildu zituen kaiola handi baten elkarrekin, bai, eta bertan zituzten jolasteko, sexua izateko, entretenitzeko aukera guztiak, bai, xagu baten behar izanak azebet eta zeuden erabatez. Eta, kontuz, ze kaiola horretan baita ere, 2 ur mota desberdin. Aurrekoan bezala, ez? Hori da. Heroinatua eta normala. Eta galdera, Maitane, zer uste duzu gertatu zela paradisu horretan? Egon zen xagurik gaindoziarekin? Nik uste dut hola pistak eman da, seguraski ez. Oso testu inguru ezberdina da. Begira, esperimentu horietan argi eta garbi ikusi zen paradisu horretan bai ematen zela kontsumo bat, ur heroinatuarena, baina etzen xagu bat behar hil gaindoziarekin. Eta kontuz zeharatago dijoa. Kaiola bakarti horietan, zeuden xaguak hartu, jada kontsumo altu bat egiten zutenak, ur heroinatu horrenak, xaguiek hartu eta Rat Park paradisu hortara txertatzerakoan, beraien kontsumo dozia murrizten zuten, bere kideen antzeko bat eginaz. Wow. Da, niuzet, deigarria eta hausnartzeko zerbait, ez? Bai. Neurri handi baten. Bai. Niuzet horre zer pentsatu ematen dula, eta lehen aipatu duguna, ez? Adikzio bat aratago doan zerbait dela. Bai, hemen ze interesgarria gaina zen, nik esango nuke gaur egungo gazteak ezin ditugu Rat Park handi polit batean sartu, baina bai gaur egungo gizarteak eta deseroso, desegonkortasun honek bai egingo diela beste kaiolatxo aurrekoa esan dezun kaiolatxo hortan sentitzea bezala, ez? Eta zure adibidea pixka bat hartuta, Telmo, Portugalen ere, ez, oso interesgarria izan zen, nola egin zioten aurre, ze pixka bat Alexanderrek egin zuen esperimentu hau baino gizartean egin zuten. Guk, zuei nik uste dut, denok badakigu, normalean zegertatu da droga kontsumitzen duen pertsona batekin zer egiten zaion, ez? Da, baztertu zu zerbait geizke egiten ari zara, espetxeratua izango zea, zigortua izango zea, ea horrela ikasten dezun. Baina hor, adibidez, Portugalean konturatu zen horrek etzula inongo, ez? Efektu honik eta portzentaia jarraitzen zutela kontsumoarena berdin izaten. Igotzen. Claro, 2000 urtean, Portugalen heroina tasa zan 100%. Ikaragarria. Bai. Europako bigarren altuena. Bai, eta hor zein zuten, ez? Aldaketa bat egin zuten, Telmo, hori da polita, eta egin zutena da, pixka bat, zientzialariei, ez? Behien eskutan utzi, eta esan, nola egingo zenduketen zuek orain, egoera honi hobetzeko. Eta nik esango nuke xagu honen Rat Park hau egin nahi izan zutela, ez? Eta zan, berez, sujeto horiek hartu edo kontsumitzen zuten pertsona horiek hartu, eta gizarteratu. Gizartean txertatu, parke horretan sartu esango genduken ez, ahalbidetu, eta honela, ze gertatu zan, Telmo? Ze pasa zan hor? Hor, azkenean, mezu garbi bat jarri zuten gizartean, ez? Etxaia, ez da gaixoa, baizik eta gaixotasuna. Eta horrekiko, ez, horren kontra jo behar dugu, eta beraz egin zutena da, espetxe zigor hoiek, izun hoiek, albo batera usten zaiatu, altzen neurrian, eta zuk ondo esan duzu bezala, norbanako hori gizartean txertatu. Ta nola? Insertzio lan bat, ez? Adibidez, oso komplexua da, asko laburbilduko dugu, baina adibidez, demagun heroina kontsumo zutxu baten eroria zen, mekaniko bat hartzen zuten, gizarte zitzaile guzti hauek, eta eragileak, eta eramatzen zuten, mekaniko tailer batea. Eta esaten zioten bertako jabeari, urtebeteko soldataren erdia ordainduko duela estatuak, baldin eta urtebetez, ez, kontratatzen zuen pertsona hori. Eta pertsona horrek, nolabait, bazuen arrazoi bat, ez, zulo beltz hortatik, nolabait, ateratzen azteko, Bai. Eta horrela jardun zuten beste egoera askotan, ez? Eta hor, ze garrantzitsu esan dezuna, Telmo, ze askotan geizki pasatzen nahi balimada pertsona bat, edo adikzio baten barruan sartuta dagonean pertsona bat, tailer batera jutea, lana eskatzea, agian ezinezko paso bat da, ez? Baina, txamponarek beste aldeak, ez, testu inguruak pixka bat hori bultzatuta, lagunduta, nola, ez, zulo beltzortan egon daiteken pertsona baten irteera errexago izango da, ez? Osea, adibidea oso ederra da, Bai, eta horrekin batera joan zen gizartearen ikuspuntuare aldatzen, ez? Bai. Lehen, gorroto bat zegoen, ze,
heroina zale hauek, egiten zituzten beraien kontu Bai, guztiak, lapurtu, eta bar. karo. Eta orain pixkat, diskurtso hori aldatzen joan zen, ez? Eta nolabait hasi zian esaten, bueltan nahi zaituztegu. Bai, Bueltan nahi zaituztegu, zuekin gaude, bai, eta hau guztion, hauzi bada, ez? Bai, hor, liburan ere jartzen dugun esaldi bada, ez? Eta maitan azazu gehien behar deten unean, ez? Eta justo une hori da gehien behar dutena. Eta hemen zuk esandakoarekin aldaketa handi badago nik uste perspektiban. Ez dala pertsona bat garbi egotea, baizik eta pertsona bat konektatuta egotea. Eta guk askotan hitz egiten dugu horri buruz, ez? Gaur egungo nerabeak deserrotuta, ez diela sentitzen konektatuta, hain konektatuta gauden gizarte honetan, eta horrek eramaten diela, jokaera adiktibo batzuk izatea, mugikorrarekin, sare sozialekin edo danadalakoarekin. Hori da. Hor, bai, azpimarra jarri behar dugu bi kontutan, ez? Alde batetik, adikzio bat garatzea, izan dezakela kausa ondorio bat, baina askotan izango du ondorio izaera bat baita ere, zerk eramaten du pertsona bat, kontsumo hori egitera, ez soilik kontsumo berak sortzen duen plazerra, baizik eta askotan agian zerbait ahaztu nahi izatea edo utxune bat betetzea. Eta bestetik, Maitanek ondo esan duen bezala, agian aurkakoa, ez da soilik garbi egotea, baizik eta konektatuta egotea. Ondo konektatuta egotea, baina konektatuta egote hori bi modutara ulertu beharko genuke, bai harremanak izatea, benetako harremanak izatea, ze kontuz, bakardadea eta bakarrik egotea ez da gauza bera. Bakardadea ez da neurtzen jende kopuruaren gatik, baizik eta zenbatekin dugun benetako harremana. Eta beraz, konektatuta zentzu horretan ulertu behar dugu, gure benetako harremanak, eta motivazioak, sustraiak bizitzara, ez? Baina bestetik, ulertu behar dugu, bizigaren arkitektura sozial horrek duen konexioa. Eta berarekiko duguna. Ze, lehen aipatu dugun bezala, pertsona, bai, norbanakot singularra da, kognitiboki, emozionalki, eta baita ere genetikoki, baino neurri handi baten ezitua izan den sistemen gatik da baldintzatu, eta sistema horiek duten arkitektura sozialak baldintzatuko du neurri handi baten pertsona horren garapena. Eta horren adibide asko ditu, ez? Bai, nik uste gaur egun daukagun zailtasun gehiena ulertzeko zergatikan jende askok izan dezaken ez, ikasle batek, gure nerabe batek, gure seme-alaba batek, gure lagun batek, edo guk geuk. Guk jokabide bat egiten dugunean, nola gure nortasuna zenbateraino juten dan sortzen besteen baitan eta gizartearen baitan, ez? Gu uste dugu gu horrela gehalako, horrela jaio gehalako, eta nik esango nuke oso parte txiki badala. Gu jaio gehan hori baizik eta sortzen juten gana. Orduan, gu sortzen nahi gehan gizarte hau eta gure gaur egun nerabeak horrela balima daude, esan nahi du gizarteak horrela sortzen dituela ere, naiz eta gero bakoitzak berea daukan, Eta hemen esan duguna, hau ez da happy flower bat, eta hemen gero bakoitzak gure barne lanketa egin barra daukagu pertsona individual bezala. Baina kontuz, sistema batean ikusten nahi geanean ez, xagu askok gezki pasatzen nahi diela, ze ur ematen nahi gean eraten beraiei, ez? Eta orduan hor begiratzen badiogu, ez da xaguaren kontua bakarri. Noski baietz gero bera hortik ateratzean parte bat, baina gu begiratu behar dugu ze ur ematen nahi gean xagu hauei. Bai, adibide mordoska bat ditu horrenak, gaur egun gertatzen ari direnak. Adibidez, alderatu ditzagun Kentakiren gizentasun tasa eta Dinamarkarena. Dinamarkan 119 bat dugu, aldiz Kentakin 153, hau da, bikoitza baino gehiago. Eta hortik, hasieran azaldu ditugun jokaera hoiek aintzat hartuta, ondorioztatu genezake lasai asko ez, norbanakoan jarri ardatza, eta esan, ezke Dinamarkakoak, ez dait, badute genetikoki berezitasuren bat, ez, gizenak ez egoteko, edo nolabait asko zaintzen dira, ez, naturalki, eta aldiz Kentakin justu kontrakoak oso gizen egotea dute gustuko. Alperraktia baita ere, ez, esango dute. Ez dute bere burua maite zentzu horretan, ez, eta abar luze bat. Baina agian fokoa, ez, hortik pixat aldendu, ez, eta txamponaren beste aldea, argi pixat jarri ezkeo konturatuko gara, nola Dinamarkan, estatuak, berak asko laguntzen duela, garapen osasuntxu bat izaten. Ze, irisgarritasuna ikaragarria da. Ia jende gehiago dago bizikletan ibiltzen kotxean baino. Toki guztitara iritsi zaitezke oinez edo bizikletaz ia, eta
supermerkatutan, eta bar, fruta eta barazkiak lehen esten dira, eta bizimodu osasuntxu bat jartzen da aurretik. Baita enpresa pribatu askoren bitartez. Eta Kentuckyn ze gertatzen da? Justu kontrakoa. Fast food delako hori da, ia kontrol gehien duena merkatuan, eta irisgarritasuna tamalgarria da. Kotxea behar duzu, toki ia guztietara joateko, ez? Beraz, pertsona berdin batek nun izango du aukera askoz ere gehiago gizentasun handi hori garatzeko. Kentuckyn edo Dinamarkan. Beitu hor zadibide politia, Telmo, ikusteko hor benetan ordu norbanakoaren aukera da, edo gizarteak jartzen dion testu inguru horrek egin dezake alduena daukanarekin, ez? Horia. Baskotan. Bi errealitate horien ustarketa, ez? Ikusi behar dugu, zehazki, esan duguna, ez? Baten aldaketa, bestearen aldaketa ekar dezake, eta ekartzen du, neurri handi baten. Eta beste, azkeneko adibide bat ematearen, ez? Herrialde anglosaxoiak ez dira ezagunak organuen maile izateagatik, eta aldiz norvegiarrak bai. Pentsa dezakegu noski, nolabait oso eskuzabalak direla jaiotzez norvegiarrak, eta oso, ez dait, doai berezi badutela eskuzabaltasun horren baitan. Pertsona hobeak jaio dira, ez? Eta justu kontrakoa, ez? Anglosaxoien inguruan oso berekoia direla, eta ez dutela horrelako begirunerik bestekiko. Ez gara hortan sartuko, ez dira oso neurgarriak, ez? Irizpide horiek, baino agian garrantzitsua izango dultzateke, datu bat ematea, eta argi pixka jartzea berriz ere txamponaren beste aurpegi horretan, eta arkitektura sozial horren konexio horretan. Zergatik diot hau? Ze Norvegian, adibidez, aldaketa oso handi bat, oso txiki batek, aldaketa handi batek arri zuen, aldaketa handi batek arri zuen, hoixe bea. Eta ze izan zen, beste herrialde askorekin bezalaxe, Austria adibidez, egin zuena ondorengoa izan zen. Adibidez, kotxeko karneta ateratzekoan, autoistripu bat emandakoan, zuk aukera duzu berez, zure organuak, organoen maile bezala jarduteko edo ez. Eta normalean zure aukera da, bat edo beste aukeratzea. Norvegiak erabaki zuena zen lehenestea organuen maile izango zarela. Zu azke jarraitzen duzu izaten, eta ez baduzu nahi hori izan, aukera duzu ezezkoa jartzeko, baino lehen etxita agertzen da aukera hori. Opt-in eta opt-out system izena du honek, eta bertatik, aldaketa txiki hortatik, etorri zen Norvegia gaur egun organuen maile erreferente bat bihurtu izana. Pentsa zer nolako, eragina, arkitektura sozial horretan konexio aldaketa txiki batek. Eragin duena. Vitamina dosiak. Bueno, Telmo, bagatoz, gure vitamina dosiekin, eta hortarako lehengo erantzun guzti horrei bueltatxo bat eman nahi diogu, eta horiek izango die gureak aurko vitamina dosiak, ez? Ikusiko dugu adikzioa, kausa edo ondorio, ez? Efektu hori daukan. Hori da, bai. Berriz ere bueltan hartu behar diteu erantzun horiek, eta igual buelta bat edo beste eman, ez? Eta, guantxe, etorri zait burura, ez? Askotan nola jartzen duen ardatza nerabe horrengan, ez? Pantailan murgilduta dagoen pertsona horrengan, eta agian, argi pixkat jarri ezkio, txamponaren beste alde horretan, hausnartu beharko genuke ez, zein den bere testu ingurutik jaso duen mezua. Hau da, txiki-txikitatik zer ikusi duen etxean. Nere erabilera, guraso bezala, eredugarria izan da. Txikitan, jan nahi etzuenean, zerk edo nork lasaitu du. Pantaila txiki batek edo bere gurasoaren presentziak. Aratago joango naiz, eta nerabe hori 5 ordu ematen baditu pantailaren aurrean, zer ari da hor aurkitzen, bere benetako errealitatean ez duena. Edo laiko puru bilaketa zutxu horren baitan dago murgilduta, zergatik. Txiki-txikitatik utzi aldeu bakarrik egoten, eta bakarrik egote horretan ondo sentitzen, bere emozioekin. Edo beti izan du zerbait egiteko. Noiz sortzen dugu sormena? Aspertuta gaudenean, ez? Utzi aldego aspertzen. Txupete digitala deitzen diogu askotan, baina norentzat da txupete hori. Beretzat edo neretzat. Uzete, ez dagoela erantzun bakar bat guztionen inguruan, ez?
baizik eta norberak hausnartu beharreko gaiak direla, baino garrantzitsuak. Garrantzitsuak ze egia da, eta liburuan oso xe azaldu dugu, harreman ez osasuntxu bat mugikorrarekin ziurrenik erantzungo dio kausa izaera batei. Hau da, aplikazio guzti hauek dituzten teknika psikologiko da teknologiko potente guzti horiek eragingo dute gu pantailaren aurrean nahi baino denbora gehiago ematea. Baina kontuz, ze horretaz konturatu eta hori berbideratzea edo ekidin nahia eta ez lortzea, egon daiteke ondorio izaera bat atzean. Eta noski gauza askorekin bezalaxe, bi aurpegi horiek jorratu behar ditugu. Begirada holistiko integral hori eman norbanakoari. Gai honetan ere. Era bat. Zure vitamina dosiaren ondoren, Telmo, entzunda mugikorrarekin nola jokatzen dugun, ikaslekin edo hezkuntza mailan ere berdin jokatu barko genduken eta txamponaren bi aldeak begiratu. Oso erreix eraten dugu askotan, ze ikasle txarradan ez du egin nahi, ez da nahikoa, alfer bada, kontu zehor txamponaren alde bat ikusten nahi. Eta egia da, agian bera, txamponaren alde horretan dagoela orain, eta gauza asko egin barko ditula berak. Eskarmentu faltan. Bai, eta baina nerabea da, oraindikan esperientzi falta hori du, eta hortarako behar gaitu ez, baina ezin dugu omititu txamponaren beste alde oro. Ze berak hor, ze gertatzen ari zaio, emozionalki ze momentutan dago, bere familian ze gertatzen ari da, nola bizi du lagun artea, testu inguru guzti hori, ezin dugu hori ez ikusi ordun, biak begiratu beharra ditugu, eta bietan atentzio jarri, benetan erantzun posible bat eman alizateko. Hori da, eta hori aztertzerakoan ere, lehen aipatu duguna, arkitektura horren konexio hori aztertu behar dugu, eta ez jarri orain, irakaslearengan ardatz edo pixu motxila guztia, baizik eta hezkuntza sistema ere zenbat ahalbidetzen duen ikuspuntu holistiko hori ematea pertsona edo ikasle horri, bere bizikoa dena. Ze bere aldaketa, agian etorriko da eskarmentu falta baten ondorioz, baino baita ere ate desberdinetatik haratago begiratu behar dugu, eta hori egin ahal izateko, pertsonak irakasleak nahi behar izan beharko du, baino baita ere ahal izan beharko du, eta hor, nik uste, hausnarketa bat dugula hezkuntza sisteman, ez? Zenbaterainoko, gaur egun geroz eta ohikoagoak diren makrozentru horiek azebetetzen dituzten gure txikien beharrak. Eta nik uste dut, garbi esan daitekela, irakasle horori galdetu ezkero nola hobetu hezkuntza sistema, aman komunean erantzun bat jasoko dugu ratioa jetxi. Era bat. Eta zergatik ez den hori egiten, ez? Hor, rat parke izatetik, gerra parke izaten dira, ez? Telmo pixka bat. Batzutan. Eta orduan hor testu ingurua oso zaila da, irakaslearentzat edo ikaslearentzat izatea. Eta oingo dugu, urrengo dosia esango genduken oraindikan sisteman barrurago sartuko gea, ez? Eta noski norbanako horrek esan dugu, ez? Norbanakoak dauka bere singularidadea, kognitiboki, emozionalki, biologikoki ere. Baina, kontutan hartu beharra dugu, ekonomikoki, soziokulturalki, nun jaiodan, nola, ze garaietan, ez? Eta horrek guztiak nola pertsona hori ere, bere nortasunan, ezin dio ez eragin. Eta hor guzti hortan sistemen gertuena daukana zein da, familia. Eta askoetan, gure nerabeek, gure txikiek, gure gazteek, sintoma bezala jokatzen dute. Gure seme bat, ondoko gazte bat ikusten dugunean gezki pasatzen ari dela, edo guk konduktualki gezki ez, egiten ditun gauza horiek esaten ditugunean, da zerbait gezki barrutik doalako. Ez gezki bera gezki, makina bat gezki doana. Ez, baizik eta makina horretan beste funtzionamendu bat behar dula. Orduan, sintoma bezala jokatzen dute, eta gian izango dia, beste sistemaren bat, sistema familiarrean, lagunen sisteman, beste sistemetan zerbait funtzionatzen ez dela ari. Eta nik hortarako terapeuta bezala egiten dela dei txiki bat edo vitamina importante bat, ez ditzagun bakarrik gazteak terapiera bidali hartutan ere seme aldatu nik nahi deten modura. Baizik eta denon artean goazen begiratzea sistema nola dagoen, zer egin dezakegun, eta horrela modifikazio txikiekin gogoratu norbanakoa dala sistemaren parte, eta sistema dala norbanakoaren parte. Orduan guk banakakoak edo sisteman egiten dugun aldaketa txiki oro, ikaragarri ona izan daiteke. Ikaragarri, alaxe da, eta zuko oso ondo azaldu duzu ez, askotan ez dira arazoa, baizik eta arazoaren sintoma. Eta hori mailan aski zabalean ematen denean, agian galdera da, ez da galdera, zer gertatzen ari zaien gure nerabei horrela egoteko, baizik eta zer gertatzen ari zaien gure gizarteari
bere nerabeak horrela izateko. Nik uste hor hausnarketa ez, egin beharra dugula zentzu horretan, eta gizarte bezala erantzun guzti honei baita ere. Eta amaitzeko ez, nik uste dut hemen mezu garbi bat utzi behar deula, bai. Naiz eta egia denez, gure egoeraren biktima izateari utzi eta gure erabakien produktu bezala ikustea gure buruak askoz ere lagungarriagoa izango dela, pertsona bati laguntzeko, pertsona hori ulertu behar dugu. Eta pertsona bat ulertzeko, nik uste dut argi eta garbi geratu dela, txamponaren bi aurpegiak amaitu edo begiratu behar ditugula, ez? Eman behar diogu begirada holistiko hori, egoerari, pertsonari eta gizarteari. Eta hori egindakoan, etorriko da benetan aldaketa. Bai, hori da garrantzitsua. Azkenen ez, esalde horrekin goazen gelditzea edo txamponen bi alde horiek hori esan nahi dute. Dala, norbaitetaz hitz egitea goazenean edo zerbaiti begiratu nahi diogunean, mesedez, saiatu txamponaren bi aldea begiratzen. Ze gutxienez, bi alde daude, eta askotan 10 ere bai. Izanuntza eta altxa burua. Eta sentitu asko zer gehiago. Eta altxa osasuna. Horren arte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.